araba, eta hirurak dira trikuak. Xabier Mendiguren idazlea gurekin hitz egitera etorri dela. Eskerrik asko berriro eta guzti gure Txalo. Txalo. Bueno, gaidak esan duen bezala, nire Xabier Mendiguren, eta liburu asko idatzen ditu, baina horien artean daude bi zuek irakurri dituzena, Euskartin eta Pulerozak, ezta? Zuek irakurri duzu baita Superboy edo Superboy? Adibidez, nire induzio taldera, ea norbaitek badaki. Zer diferentzia dago, kazetari baten eta idazle baten artean. Goar esan daiteke nire historiak lanak direla asmatu.